Bayesen teorema baldintzatutako probabilitate bat da. Baina baldintza, hau da ziurtzat jotzen dugun gertaera, bigarrena izango litzateke. Begira, goazi adibide baten bidez azaltzera hau, bai? Hemen daukagun adibidea aurreko bideoan azalduta dago ere bai, adibide bardina da. Enpresa batek bere eskaeren 50% Europar Batasunean burutzen dauz, hemen daude. 50% Amerikan, bai? Eta 20% Asian. Europar Batasuneko eskarien 10% atzerapena jasaten dau, Amerikan 15% eta Asian 25%. Orduan, hemen geldituko gara, bai? Gero jarraituko dugu hemendik irakurtzen. Baina orain gauzatxo bat planteatuko dizuet. Imaginatu nik eskatzen dizuedala, eskari bat hautsaz hartuta, eskari hori atzeratuta egotearen probabilitatea jakinda eskaria Amerikan egindala. Hau bi modutan egin daiteke. Zuzenean probabilitate honen balioa eman dezakegu, zuhaitz diagrama honetan begiratuz. Hau da, nik baldin badakit eskaria Amerikan egindala, orduan badakit hemendik abiatu behar nazela. Eta galdetzen didatenez zenbatan atzeratuta egotearen probabilitatea hemendik abiatuta, atzerapenaren probabilitatea izango litzateke 0,15. Orduan, eskari bat atzeratuta egotearen probabilitatea jakinda Amerikan egindala 0,15 izango litzateke, bai? Buruketak berak esaten dit. Formularen bidez egin nahi badozue, ere egin daiteke, bai? Orduan, zenbakitzailean izango genduan bi hauen arteko ebaketaren probabilitatea, orduan horrela jarriko dugu, eta izendatzailean izango dugu baldintzaren probabilitatea. Orduan, zenbakiak ordezkatzen baldin baditugu, Amerikan egin izanaren probabilitatea izango litzateke 0,3. Orduan, jartzen dugu 0,3. Eta eskari bat Amerikan egin eta atzeratzearen probabilitatea, hau da gertaera konposatu bat, gertaera konposatu hau zuhaitzaren ze adarrari dagokio, oneri, ez da? Hemen. Orduan, adar honen probabilitatea kalkulatu behar badugu, egin behar duguna da adar honetan dauden probabilitateak biderkatu. Orduan, egingo duguna izango da 0,3 bider 0,15. 0,3 eta 0,3 badoaz, 0,15ekin geratzen gara. Baldintzapeko probabilitate hau da, baldintzapeko probabilitate normal bat. Ikusten duzuen bezala, baldintza, izango litzateke zuhaitzaren lehenengo adarretan dagoen aukeretako bat. Baldintza kasu honetan izan da, eskaera Amerikan egin izana. Orduan, hemendik bideratzen gaitu. Zer gertatzen da Bayesen teoreman? Bayesen teoreman gertatzen dena da baldintza, hau da, azpian daukagun elementu hori atzetik datorrela. Izango litzatekela, kasu honetan bigarrena. Begira, jarraituko dugu irakurtzen utzi dugun lekuan. Esaten digu, jakinda zoriz aukeratutako eskari batek atzerapena jasan dauala, zein da eskaria Europar Batasunekoa izateko probabilitatea? Hau da, nik orain dakidana, baldintza dana da, eskaria atzeratu egindala. Ikusten duzu, hemen daukagu eskatzen digutena. Eta baldintza, hemen, atzeratuta dagoala da. Orduan, nondik abiatu behar gara, zelen niri baldintzak esaten eustan nondik abiatu behar nintzen, baina orain baldintza danez atzeratu egindala, nondik abiatzen az, hemendik edo hemendik. Kasu honetan, egin behar dana da zuzenean formula aplikatu. Hau da, Bayesen teorema badakigu dela baldintzatutako probabilitate berezi bat, baina berezitasun horregaitik ez dugu beste formularen bat erabili behar. Formula berdina aplikatzen da. Orduan, momentu bat, hau kalkulatzeko egin beharko genduan izenbakitzailean, Europar Batasunekoa izatea eta atzeratu izanaren probabilitatea. Zati, atzeratu izanaren probabilitate osoa, hori osoa. Orduan, momentu bat, zenbakitzailean daukaguna, Europar Batasunean egin izana eta atzeratu izana izango litzateke bide hau. Beraz, 0,5 bider 0,1. Hemen dugu. Eta atzeratua izatearen probabilitate osoa kalkulatu beharko genduan, aurreko bideoan kalkulatuta daukagu, eta izango litzateke 0,1/45. Bagoaz hurrengo bideoan ariketa bat egitera. Irakurriko dugu buruketa.
Esaten du, marka batek bere produktuen 60% Portugalgo lantegietan egiten du. Produktuen 30% Espainian eta gainerakoa Andorran. Orduan, lehenengo eta behin zuhaitz diagraman jarri ditugu 3 jatorri desberdinak. Portugalekoa izatearen probabilidadea 0,6 izango da, Espainiakoa izatearena 0,3 eta gainerako hori da izango litzateke 0,1, Andorrakoa izatearen probabilidadea. Orduan, esaten dabe, Portugalen egiten diren produktuen 1%ek ekoizpen akatzen bat duela. Orduan, Portugalen egindakoen artean akatzuna izatearen probabilidadea izango da 1% edo 0,01. Eta Espainian eta Andorran 1%ak izango lirateke 0,5 eta 3. Hau da, Espainian egindako produktu bat akatzuna izatearen probabilidadea izango da 0,005 eta Andorran egindakoarena izango da 0,03. Galdetzen digute, kalkulatu ze probabilitate dauden produktua akastuna izateko. Orduan, hau da kalkulatu behar dugun probabilitatea. Zeintzu dira zuhaitz diagrama honetan baldintza hau betetzen dituzten adarrak. Hau da, produktua akastuna izatearen probabilitatea kalkulatzerakoan kontuan izan behar ditugun aukerak. Izango litzateke, bat hau, hemen akatzduna dugu, hemen ere produktu akatzduna dugu, eta hemen ere bai produktu akatzduna dugu. Orduan, bide hauek izango lirateke. Zer egin behar dugu beraz probabilitate hau kalkulatzeko? Egin beharko duguna izango da, bide hauen probabilitateen batuketa. Orduan, egingo dugu. Probabilitate hau izango da, produktua Portugalekoa eta akatzduna izatearen probabilitatea gehi produktua Espainiakoa eta akatzduna izatearen probabilidadea gehi produktua Andorrakoa eta akatzduna izatearen probabilidadea. Orduan, probabilidade hauek izango dira, 0,6 bider 0,01 gehi 0,3 bider 0,005 gehi 0,1 bider 0,03. Eta honek ematen du 0,0105. Ia bagoaz bigarren galderarekin. Produktu bat erosten badugu eta akastuna bada, begira, hemen akastuna dela esaten digute, beraz hau hemen baldintza bat dugu. Ze probabilitate dago Andorran egindakoa izateko? Orduan, kalkulatu behar dudan probabilidadea da produktua Andorrakoa izatea, baina badakit akatzduna dela. Orduan hemen baldintza bat dugu. Eta baiesen teorema izango litzateke, begira, baldintza dan ezaugarria, atzean dagoen ezaugarria da, atzetik datorren ezaugarri bat. Ez da zuhaitz diagramaren lehenengo ezaugarri bereizgarria. Orduan, ez danez hau danez, baiesen teorema dela esaten dugu, besterik gabe. Zelan ebatziko dugu? Baldintzapeko probabilitatean erabiltzen den formularekin. Orduan, formulak esaten du, zenbakitzailean izango dugula bi elementu hauen arteko ebaketa. Beraz, goian izango dugu produktua Andorrakoa eta akatzduna izatearen probabilidadea. Eta azpian izendatzailean izango dugu produktua akatzduna izatearen probabilidadea. Hemen dagoena baldintza pasatzen da ona. Orduan, begira, probabilitate hau aurreko atalean kalkulatuta geneukan. Beraz, badakigu dela 0,0105. Eta produktua Andorrakoa eta akatzduna izatearen probabilidadea izango litzateke bide honen probabilidadea. Hemen deskribatuta dago gertaera konposatu hori. Produktua Andorrakoa izan eta akatzduna izatearen probabilidadea. Orduan, 0,1 bider 0,03. 0,1 bider 0,03. Eta hau kalkulagailuarekin egiten badozue, ikusiko dozu ematen duela 0,286 borobildua.